eta hori futbolean. Ez dut imaginatu nahi beste gauzetan. Eta kontutxo bat, Amerikar estatu batuak inbadituko dituzte, ez dakit. Estatu Batuen kirol nazionala izan baita urtetan, gerrak sustatu eta inbasioak gauzatzea, eskerrak baten batzuk beltzak. Tartean, 78ko maiatzari lotuta, baten batzuk ozen esan zutela ez zela halakori nahi. Baina hola saieki, Hendrix handia juntzitzegun, baina oraindikan Angela Davis dugu. I can say flat is Elsa. Escalate Astro. Eta hortxe berriz ere aktualitatea pilpilean eta haserreak, amorruak eta honetaz denetaz hitz egiteko gaur gurean, trrakatan, Ibai Fresnedo, Gabon. Gabon. Gabon, Mire Legorburu. Gabon, aroa. Gabon, Tesandonegi. Gabon. Eta Gabon, ekine gero, zurekin noa berriz ere. Galderatxo bat, lehenengoa esan dizu dana, amorrua, haserrea, desobedientzia, kalean, jendea, ikusi ditugu izugarrizko irudiak George Floydekin hasi zana, olatu bihurtu da, baina ez bakarrik Amerikar Estatu Batuetan, Euskal Herrian ere ikusi ditugu, eta benetako irudi ikeragarriak gehien azpimarratzekoa, Iruñan gertatutakoa ez da Euskal Komunitate beltza duguna, indartsua, eta ikusi dugun irudian ikuste lehenbizikoz ikusi dela horrelakoa Euskal Herrian eta Iruñan, ez da? Bai? Bai, nik uste askotan pentsatzen dugunean komunitate beltzaren inguruan beti bidaiatu egiten dugula Estatu Batuetara justuki, eta Euskal Herrian badakagu sekulako komunitate beltz potentea eta bueno, egunerokoan arrazismo hori pairatzen duena, ez? Eta ikusi egin da egun hauetan. Arrazu guztian, miren, ikusi dugun irudio hori indartsua izateaz gain hor, ez da? Ukabiliak altxata, hor postura horretan ja oso ezaguna egin dena. Hori da, estetikoki indarra handia du. Nik ez dakizten bateraino benetan komunitate indartsu bat irudikatzen duen, baina bai, haiek aldarrikatu egin dute, ez? Ez ara begiratu. Hemen gurekin gertatzen ari da, ez? Eta horrek zer pentsatu asko ematen du. Ez beti beste seinalatzeko joera dugunok badaukagulako zer hausnartu. Egia da gainera, iragan astean ere esan genuen, ez da, Tesa, hemen ere tamalez badakigula indar polizialek zer egin dezaketen, abusu polizialek, indarkeriak erabiltzeak, eta izan ere orain dela urte terdi, 2 urte eskas erail zuten ere Iruñean, ondo esango dut, Elaia Endiaie. Hain zuzen ere, gizona berak ere poliziak eraila, ondorioz badaukagu hemen ere, ez da zertaz hitz egin eta zertaz esan. Noski, beti da errazagoa kritikatzea kanpoan gertatzen dena, ez? Ez dakiz zergatik kostatzen zaigun hain beste gureera begiratzea eta gurea kritikatzea horrelako gauzak gertatuko ez balira bezala hemen, ez? Eta berdin gertatzen dira. Ez zaie hainbeste, ez dute hainbeste zabalkuntzarik, ez dakit nola esan, edaperik, baina berdin gertatzen dira. Orduan, hartaldea gara horretarako ere bai. Estatu Batuetatik iristen zaigun informazioa eta eskandaloak horiek dira azkenean gure atentzioa edo deitzen dutenak, eta ez hainbeste hemen gertatzen direnak. Zer exadanekin ez da? Amerikar Estatu Batuetara begiratu eta ze gaizki egiten duten, ze arrazistak diren. Ez, gu ez. Horre bi gako emango nituzke. Batetik, esan, supremazia hori Euskaldunok jasan izan dugula, baina Euskaldunak ere supremazistak izan garela, beraz, horrek badu bere baitan kontraesan bat, eta, bueno, azterken interesgarriare atera daitekena. Egia da, konkretura edo konkreziora joan da, nik batetik esango nuke, batetik Euskal Herriko komunitate beltzak ahots hori pixkanaka nolabait
heldutze batera eraman duela, eta ia da, zori gaitzeko gertakari honek horrek auspotu egin duela, baina ez dugu aztu behar, Euskal Herriko emakume feministen topaketak egiterakoan ere, ez da baidarik etzela falta izan. Beraz, ez da gauza isolatu bat, bilakaera baten parte da, egia da, Estatu Batuetako ibilbide historikoa aintzat hartuta, momentu honetan, klasean bereizketa ikaragarria dela, eta klase beltza dela pobrea dena, eta emakume beltza zer esanik ez, baina supremazismoaren biktima gehiago izan dira, eta Ameriketako kontinente horren adibide agerikoa da. Esandakoa, titular gisa botata, Iruñeko mobilizazioari erreparatuko nioke bereziki, belaunaldi berriak edo gazteak izan direlako ahots hori kalera eraman dutenak, eta akaso euren aidek larrua zalean zuzenean jasan ez badute ere, memoria historiko hori jaso dute, jarraitzen dute sentitzen bigarren mailako, ez bada azpi mailakoagoak, eta Iruñean ateratako argazki hori, akaso isolatu edo behintzat berri izango da hainbatentzat, baina nik uste dut jarraipena izango duela, eta zer esanik ez, NJIren kasuaren bilakaren arabera, polizia sindikatuak ere salaketa jarri duelako, ezta? Hori da, orain itzengo dugu pixka bat sakonago horren inguruan, baina pixka bat bideotxo pare bat erakutsi nahi dizkitzuet, baina lehenago ez da, honekin amaitzeko egia da miren esan duzuna, indarra, ez da, irudiaren indar hori kamisetak gora herria euskaldunak, euskal komunitate beltza, ez da? Orain arte nik uste dut askotan burun geneukan azan geto horiek, ez da, edo X lanetan da biltzan, ez da hori, osea, guantxe eginek esan duena, euskal komunitate beltza gaztea, hemen jaiotako asko eta asko dira, hemen jaiotakoak ere ez direnak berdin du, baino izugarrizko indarra ari dira hartzen, eta lehenbizikoz, agian visualizatzen ari gara hori, ez da? Baina ez bakarrik, igual puntualizatzea harren, ez bakarrik komunitate beltza, hortxe badazkagu ebai latinoak, badazkagu gasiarrak, badakagu, oin dela 500 urte hemen bizidan, ez, hijito herria, bai? Eta nik uste pertsona arrazializatu eta azari gehala hitz egiten, ez? Nolabait, kategoria sozial horien baitan beste arraza bateko horiek ikusten ditugunak. Diferentearena, xenofobia diferentearen kontra. Eta ez ditzagun ahaztu orain Hendaiako muga erabat itxita dagoela, baina orain dela 3 hilabete arte muga pasatzen saiatu diren hainbat Sahara azpiko herritarrak izaten zian batez ere, gure eskualdea beteta dago mutil gaztez, sasoi izugarria duten mutil gaztez beteta dago, egunero saiatzen diana muga pasatzen, eta Hendaiako poliziak lege guztiak urratu eta berriz ere beroan itzularazten dituenak, eta hori da nik uste dut razismoaren zehadik adierazpenik nabarmenena, ez? Berek larruaren azalagatik atxilotu eta berriro ere atzera bueltatu arazte dituzte. Hori ere azpimarratzeko da, ez da? Ari genen arrazismoa zitziten eta hipokresi brutal horretaz, ez da? Orain denak esan duguna Amerikar Estatu Batuetara begira zegaiztoa diren, eta hemen Europa beste alde batera begira Mediterraneoa adibidez hilerri erraldoi bat denean, ez da? Eta kolorea ere badakigu zein. Hipokresia zari garela ere, pentsatu, ez dakit, zenbateraino daukagun guk ere onartuta, edo zenbateraino gure bizikidetza ona dan beltzekiko, edo hijituekiko, edo beste... kritikatu ditzakegu estamentuak, administrazioak, noski oso gaizki egiten ari direlako, baina gu geu ere... Horregatik zaten razismoa geuk daukagu, razismo txiki eta haundi asko daude gure egunerokoan. Baina gainera nik uste Euskal Herrian, ez? Egondan borroka identitario horren izenean, ez gara kapazak. Gotortu ingera. Arago ingera ikusteko. Itxi, ez? Gotortu ingera, kanpokoa inbasio gisa bizi izan dugu, eta kanpotik zetorren guztiaren aurrean gotortu gera, gurea babestera eta horrela, eta batzutan ez dugu. Begira zazue, Euskaldunak ze arro sentitzen geran, Euskal Etxeak dituguelako diaspora osoan, eta haiek mantentzen dituztelako gure ohitura, gure dantza, gure restauranteak eta horrela, aldiz, haien ohitura mantentzen baldin badituzte, ohiko reakzioa izaten da, ez dute integratu nahi. Ez? Horda, bueno, ikasi dezagun pixka bat, ez? Haiek ere, haien bere herriko etxea hemen sortu dezaketela eta horrek ekarpena egiten diola gure gizarteari, ez diola ezerrek kentzen, gehitu egiten diola. Ja, baina gure aipatu duzun identitate hori beti dago arriskuan bezala. Horrela sentitzen dugu, ez? Bai. Kanpoko norbaitek berea gurekin fusionatu nahi izatea ere, gurea
zalantzan, gure arriskuan jartzen du, edo? Bai, hori batez ere hezkuntzan eta asko sumatzen da, ez? Eskola segregazioan eta asko sumatzen da, ez? Zenbaterainoko dago oreka zurea babestu beharra, eta egia da, euskara gaur egun oraindik ere babestu beharra dago, zurea babestu beharra eta besteak integratze horretan... Hori beti gertatzen da, herri bat zigortua izan danean, herriak beti ere babestu egin bartu, baina badago garaia jaketeko ez direla erasotzen ari, baizik eta sartzen ari direla besterik gabe, ez dala erasoa, da goazen denak bat, ez dago zalantzarik egin dezakegula. Baina neskak orain pixkat ontaz hitz egiten ari garela, erakutsi nahi dizuet, badira, ja aspaldiko batzuk, ja bazekitela zetorrena, hola argi ikusten zuten da Muhammad Ali ezaguna, boxeolari ezagunak, arek, bum, eman beharren bakarrikan arpein, hemen ere ematen zuen, oindala marka batzuk esandakoak, hau txek. And Miss World was always white, and Miss Universe was always white. And then they got some stuff called White House cigars, White Swan soap, King White soap, White Cloud tissue paper, White Rain hair rinse, White Tornado flow wax. Everything was white. Everything is white, ez da? Berak esaten zuen bezala dena da txuria, eskerrak aldatzen dijoala uste dugula edo aldatu nahiko genukela. Baina orain zoi pixka paso hemen baino lehen, beti ematen du iraganera guazela, ez da? Muhammad Alik esan zuena, baina gaur egun ere, leno ekinek esan duen bezala, eta esan duzuen bezala, irudi gaztea ikusi genuen Iruñan, jende gaztea indarrez, eta neska gazte honek ere manifestazio baten ostean aurketutakoak indarra, gaztea eta aurrea. America has looted black people. America looted the Native Americans when they first came here. So looting is what you do. We learned it from you. We learned violence from you. We learned violence from you. The violence was what we learned from you. So if you want us to do better, then damn it, you do better. Do better, osea, terrible. Bakarrikan entzutea tonua, gogoa emate izu. Baina orain gauza gehiago ekarko dizkigu Iruñan ingurun eta ikusi ditugun gauzan ingurun, Ekil doktorea. Izan ere, polizia sindikatuei ez die grazia handirik egin, mundu mailan erauntzi handi honen baitan, fokua ere, bapatean eurengan ezarri delako. Zergatik, George Floyden eriotza edo erailketa irudietan mundu zabalean barreiatu den bezalaxe, izan delako beste kasurik eta hori Iruñean izandako kasua da. Eta NJaren kasuak berriz ere oihartzuna izan du. Akaso bere momentuan ez zuen oihartzuna handirik izan, eta azken asteburu honetan berriz hala izan da. Zergatik, irudi horiek ere existitzen direlako, eta belaunarekin jazarri eta ituarazitako persona horren irudiak ere existitzen direlako. Bideo hori nola eskuratu zen? Ikerketa egin zen, baina nork egin zuen ikerketa hori? Kazetariei esker, NJaren kasuak gutxienez erregistratzeko aukera izan zuen. Beñat Zaldua kazetariarekin izan gara, Nafarroa gaurreko ekipoa izan da berarekin, Iruñeko Gaztelu plazan izan dira berarekin gainera. Dena hasi zen, Nafarroan editatzen diren bi periodiko nagusietan ateratzen notizia txiki bat, nahiko aseptikoa, jatorri afrikarreko pertsona bat arrotxapean atxilotu eta gero Txintxillako komisaldegian hil zela, baina etzen apenas informazio gehiago ateratzen eta hurrengo egunetan etzen gezer gehiago atera. Tira, badakigu komisaldegietan jendea hiltzea normalean ez dela gauza naturalengatik gertatu izan, gutxiago hemen, eta orduan esan genuen, guazen ikertzea ze topatzen dugun. Zen pixkat kazetaritza analogiko ariketa bat. Kazetaritzaren ibilbidea, hori etxek izan ziren astapenak, ez dezagun ahaztu, esan da bezala, Espainiako polizia tartean dagoenean, bestelako eragozpenak azaltzen hasten direla. Kanpoan atzerrian gertatzen denarekin elkartasuna berehalakoa baita, eta badirudi egiazkotzat jo daitekela berehala, baina gertuago gertatzen denean, estamentu judizial batzuk, ez dute biderik zabaltzen edo etzaie erosoa. Hori, Euskaldunok ondotxo dakigu, oraindik ere asko baitira polizia jazarpenaren ondorioz izandako heriotza edo eta biktimen gaineko epairik edo ikerketarik ez delako egon. Baina Zaldua.
Lehenengo tariko gauza izan zen, atxiloketa etzela lasaia izan, konfrontamendua egon zela polizia eta hildakoaren artean. Gero hasi ginen topatu genuen jendea ezagutzen zuen nahi hildakoa eta horreduan jarri ahal izan genion izena. Elaji Ndiaye, nitzat pauso importantea izan zen, lehenengo astean, behintzat etzekoalako izenik ere. Elaji ezagutzen zuen jende horrek, esaten zuen periodikoetan ateratako bertsio polizialak ez zuela esankaik ez bururik, esaten zutelako tartean droga zeramala gainean eta inkluso konsumitu ahal izango zuela eta bere lagunek esaten zuten hori etzela posible, beratzelako ibiltzen olakoetan. Eta horrela, nik uste zabaltzen juntzela, hemen ari dira ikertzen ze gertatu ote den eta iritsi zitzaigun lehenengo bideo bat, atxiloketarena. Hortik aurra publikatu zen bideo bat eta beste bizpairu bideo ere atera ziren hori konfirmatuz eta tira orduan sartu zen behintzat bide judizialean. Baina bide judizial horretan bukatu zen pixka bat kasua, sumarioa itxi zuten nahiko modu azkarrean eta argitzeke geratu da zer gertatu zen komisaldegi horren barruan. Izan ere, ohikoa da, frogarik ez dagoela ebatzita ibilbide judizialik ez egotea, aldiz, ustez norretin izena zikintzagatik, edo eta irudi salaketa hori zabaltzagatik, ondore prozedura judiziala zabaltza. Eta hori, gertatzen ari den kontu bada, eta zoritxarrez berria ez dena. Edo nola ere, estatu batuei begira jarrita, Euskal Herritik abiatuta, baina estatu batuei begira jarrita. Mobilizatzeak badu bere eraginkortasuna, baina arrazakeria estruktural horri buruz galdetuta, zein da zure iritzia, bainat? Kontutan hartu behar dugu, Elaji gelditu zutela, bera motoan zegoela, motoan zebilela. Eta orduan, hitz egiten asko, eta Marcelo Zelaietatik atera gabe gainera, hor daude, migrantek eramandako komertzio asko daude, eta orduan 2016an horrek azaleratu zuen, hau ez da kasu isolatu bat, hau oso gaizki bukatu da, baina gelditzea, gordinki esan da, beltz bat, kotxe bat gidatzen ikustea Iruñean, hori poliziak gelditzeko arrazoi aski zirudiela, beti gelditze dituztela eta gainean zituztela bete. Nik uste dut kasu horrek eta kasu horri pixkat bolada gehiago ematea azaleratu zuela, komunitate migrantea, gehien bat afrikarrak, baina ez bakarrik, pairatzen zuen jazarpen soft hori ikusi genituen, nik ez da oso gutxitan Iruñean ikusi izan diren lehenengo manifestazio batzuk, batzen ez Arasaten bildu zirela. Horrek azaleratu zuen, oraindik eta gehiago azaleratu den hori. Nik uste kontutan hartu behar dugu, hemen protestatzera egun hauetan ateratzen ari diren beltzak ez direla bakarrik George Floyden hilketaren kontra ateratzen baizik, eta hemen egunerokoan jasaten duten jazarpenaren kontra protestatzen ari direla. Izan ere, konfinamendu garai honetan, lege bereziak onartu izan badira ere, nahiko modu pintzekin ateratako legeak izan dira, eta agenten esku utzi izan da interpretazio bera ere. Beraz, pentsa ze eremu irristakorrean sartzen garen, beraz, gero hortik bide judizial bat irikitzeko, zailtasunak nola ez. Ez dagoelako garbi, ardura norena den, eta gertakariak horrela modu nahiko ilun batean uzteko aukera ematen du. Galdera bat egingo dizuet eta ondoren erantzun beharko didazue. Polizia izatea berak badakar indarkeriazko jarrera, ala posible da zerbitzu publikoa den segurtasun indar horien garapena, zerbitzua bera, modu demokratiko batean eramatea, eta giza eskubideen garante izatea berez norbanakoak babesteko zerbitzua delako. Ez besteak zuregandik babesteko, baizik eta norbanakoaren seguritatea, segurtasuna, ongizatea bermatzeko zerbitzu publiko bat. Galdera potoloa, Beñat Zalduari ere egin dioguna, zuek eroxago erantzengo duzu. Barura? Nahiko transversala da gainera, bai Euskal Herrian, alegia beltzekin, baina baita independentismoarekin edo beste 11 kasutan, baina Euskal Herritik kanpo ere ikusi dugu Minneapolisen polizia kolpua desegin dute eta zerotik hasi behar dira. Ea horrek balio duen beti hitz egiten da, ez? Posible alda beste polizia mota bat edo polizia bera dakar komponente violento eta arbitrario hori.
bietatik egon daiteke ikusi beharko dugu, baina argi dagoena da, egun bai estatu batuetan beltzekin, baina baita hemen ia edozein disidentziekin indarrean dagoen eredu polizialak ezin duela jarraitu. Horixe beraz, Beñatzaldua kazetariaren, gara egunkariko kazetariaren azken hausnarketa hori, ez diogu galdera erraza egin, baina egia da, ikerketa honen irakurketa horrek ere puntu horretara garamatzala, eta unotan mundu mailan eta Euskal Herrian baita ere, gertatzen ari dena, mobilizazio horien atzan dagoen arrazioa ere horrekin lotuta dagoela eta horregatik aipatzen duen, ez? Euskaldunok ondotxo dakigula zer den hori. Esan dizuet, galdera luzatuko nizuela, beraz, ekil doktorearen atalari txire eman horretik, errondatxoa egingo dugu. Eta nahi izan ezkero aukeran emango izut zu aurrena edo azkena? Aurrena. Aurrena. Gogotxu zaude. Ez, bapatean gogoratu naiz, ni gaztetan, bueno, gaztetan, Gaztexeagoa nintzenean, pentsatzen nula izan zitekeela polizia, osea, norbaiteko gogoa izatea, polizia izateko gogoa izatea, edo grin, edo bokazioa izatea, ona egiteko. Pentsatu nahi dut batzuk, sartzen direnean, polizia izatera sartzen direnean, asmoa, oinarriz daukaten asmoa hori dela. Nik ezagutu nuen aspaldi, Polizia Nazionalea ikasten, izateko oposizioak egiteko ikasten nahi zen tipo bat, eta bere asmoa inspektore izatea zen, gero ja galdu dut, baina Madrilen, eta claro, gure ikuspegia, eta Madrilen dago ikuspegia ez da berdina, bat ere. Eta horrek idea, utopia baten gogoz edo izan nahi zuen polizia. Pentsatu nahi batzuk nahi dutela. Beraz, nik esango nuke, posible, badala. Miren? Nik uste dut sistema bera dagoela biziatua, ez? Violentzia estrukturala dela beste behin ere, matxismoarekin gertatzen den antzera, eta zalantza dagoen bakoitzean poliziak baldin badu arrazoi. Pertsonen zaintza ardura duten haiek delitua egiten dutenean, badakitenean, ez direla ikertuak izango, sistema bera faliatzen du. Beraz, norbanakoren bat egon daitekeela borondate ona duena, bai. Baina sistema honek ez du garantiarik ematen. Ez hemen, ez Afganistanen, ez Kolonbian, ez Frantzian, sistemak ez du funtzionatzen. Gu zaintzen gaituzten horiek zainduak egon behar dute eta legea bete egin behar dute. Bai? Oso ados. Super ados. Hoi da berena azkenekoak izateak. Bai. Netako zaila da. Nik ustete, hainbat elementu aipatu ditugu, baina bizigea kultura batean nun violentzia bera oso funtsezkoa da, ez? Osea, oinarrian daukagu, botere harremanak daude, eta botere harreman horiek mantenarazteko alde batetik eta bestetik horiei aurre egin alizateko oso beharrezkoa da violentzia bera, ez? Eta nik uste hor agertzen denean polizia, ostia, pues... Haien bertsioa beti danean zurea baina sinesgarriagoa epaile batentzat? Hori da, eta gero aparte... Zerbait fallatzen du. Nik uste bai, gizarte bezala, ulertza ditugula instituzioak oso modu paternalistan. Hau da, uste dugu, beti egongo dela aitatxo gu babesten, bai, gu defendatzen. Beharko luke, ez? Beharko luke, baina nolabaiteko eredu misto bat sortu beharko nuke, komunitarioa dena instituzioarekin batera, eta igual alguazien ideia horri tiraka, ez? Bestelako eredu bat, lokalagoa eta zein beste estatalista, o erkidego mailakoa, zeinetan, ematen duen lege bat betearazteko indar polizial bat daukagun, baina lege hori, nolabait, arrazista eta patriarkala denean gorputza bera edo poliziak erakusten duen gorputz hori simbolikoki oso maskulinoa izango da eta hortaz violentziaren jarraikortasuna bermatuko du. Orduan niretzako oso zaila. Minneapolisen egin dituzte auzo brigadak bezala, baina ez dakit ez ote diren beldurgarriagoak. Bai, nire olako kontuak hasten direnean, lapurretak egon diala auzoak eta auzo brigadak eta sortzen direnean delikuentzia kontrolatzeko eta horrela, beti fascismoa egoten da, askotan behintzai fascismoa egoten da atzean. Nik esan nahi nuen azten, zuk aur bat eramaten dezunen aurtzaindegira zure umea zaintzeaz arduratzen den horrek umearen kontrako zerbait egiten baldin badu delitua larriagoa da. Bere ardura da zaintzea. Herritarrak zaintzeko ardura daukaten hoien
responsabilidadea ez da, ardura da, ez? Askoz ere handiagoa da. Beraz, haiek hausten dutenean, zigorra izan beharko luke handiagoa, eta beti lortzen dute impunitatearekin bukatzea, ez? Ez dira ikertuak izaten, ikertuak direnean ez dute zigorri jasotzen, eta zigortuak direnean, zea ematen diote, nola esaten da, indultatu egite dituzte. Hori da ikusten ari gerana etengabe. Egia da, pixka bat, ez da? Esaten ari garenakin hemen lauak, baina nik puntutxo bat emateko edo iruditzen zait gainera, nik usteet badakitela polizia hauek ezten dituztenei eta eredu hori jarri dutenei oso ondo dakite zertarako eta nola eta noiz nahi dituzten horrela izan. Nei benetan iruditzen zait oso beldurgarria histori guzti honetan, eta ikusi dugu pandemiarekin, eta ikusten dugu beste mila gauzekin, Amerikar Estatu Batuetan, humanizatze hori polizia, ez. Nei horrek ematen dit izugarrizko amorrua, humanizatzea poliziak. Ikustea polizia Amerikar Estatu Batuetan Makarena dantzatzen, ejertzitoa eta denak begira. Hemen pandemian denak etxe zuloan sartuta, baina ez dakit nungo polizia eta bakit nungo polizia konga bat dantzatzen. Ez, edo ikusten dugu, eta niretzat oso deigarri izan da, ikusten dugu Espainiko reality oso famatu batean, nun kriston audientziak izan ditu Euskal Herrian, ez Espainian, Euskal Herrian, eta irabazlea izan da Guardia Zibil bat gar bat, Grupo Acción Armada, bai? Grupo Acción Rápida barkatu izan dako bat, eta humanizatu egin dute, eta zeona dan, esan dute, eta Euskal Herrian, traka. Ondorioz, neri horrek amorratzen hau, gaina humanizazio horrek. Barkatu, ekil doktorea Natalari alare bukaera emateko. Ka, eske bikutze galdera egin diguzuna, ekil. Baina usted, bestela gure kide Natalentzako ez dela tarterik egongo. Bai, noski egongo dela. Nirekin aserretuko dira, baina alaren maiteko ditut. Maiteko naute. Ekil, maiteko zaitu ere. Bukaera bat emateko lerroburu batzuk, eta aipatu dituzten arietatik tiraka. Egia da, polizia baino instituzio armatuak izan direla, estatutako erabakiak hartzen aritu direnak, eta armada da horixe bera. Beraz, sistemaren garapenaren iturria edo jatorria hori baldin bada, ondorioa edo egunerokoa alakoa izatea ez da bat ere harritzekoa. Egia da, eta adibide konkretotara etorrita, gure aitona ertzain aritu zen Gerra Zibilean eta Puerto Santa Marian izan zuten atxilo edo preso. Eta badira gaur egun Puerto Santa Marian gure belaunaldiko gazteak dagoeneko 20 urte beteak eta polizia ertzaintzaren esku inkomunikatuta igaro ostean. Zer dan ez? Historiaren bilakaera, badugu asko pentsatzekorik eta hausnartzekorik ere bai. Beraz, polizia ereduari dagokionean denok izango duzue eritzia eta egunotako gertakari hauek horretarako tartea behintzat eskaintzen digute. Hauxe gaurkoz, ekil doktorea. Eta orain hemen denak ekil doktoreak bero utzi gaituelaka, berak ustezun, galdera hori bota, eta pasako zala, hola, de Rosita, edo la Roche artetik, ez da, imposiblea da. A ber, polizia eredua, ze bada beste polizia eredu bat, serio? Galdera hori egiten badezu, ekil doktorea, erantzuna ere, luzea izango da, baina orain, esan dugu de Rosita, edo la Roche artetik, eta la Roche, Baina la Roche egin bilakaera, ematen dut garai batean Julio Ibarrak egiten zitu gonta horiek, taka. Etxetxo la Roche atik, Ibai Fresnedo, Gabon berriz ere, hemen zaude gurekin demogura guztian, baina gauzak, denbora guztian dagoen. Denbora guztian eta guztian duzti hemen dagolako. Baina orain berezatea da. Papatian. Bueno, papatian xup. Eta gainera esan behar dut, hau ekarri guzu, baina orain bakizu zer, dena azalduko duzu, etxetxo la Roxatik. Bueno, ikusle maiteak, gaurko nire atalean, ez dute jolasik egingo gaur pixkat, bueno, orokorrean nahiko serio gabiltza gaur, ez dakit oso gai mardula dialako, baina, bueno, beharrezkoak. Gauzatxo bat, neskak, txapelak, bai. ditugu? Bai, bueno, Ui, txapelen... kasualidadez hementxe daukat bat. Betxu. Gezurra, esan bere opari izan dela, superpolita dela. Bueno, gaur justuki txapelak ekarri ditugu eta gaiakin lotuz. Markatu bai? Bai.
Bai da, zondo. Gaiak lotuz, pizkat, estatu batuetan ematen ari dian istiluekin lotuz, pizkat, memoria historiko ariketa bat egitea eta Pantera Beltzen inguruko, bueno, ez dakit analisia ditu, ez dakit nola ditu, baina, bueno, Pantera Beltzetatik tiratuz nahiko nuke erreferentzia egin nolabait estatu batuetan, bueno, eskubide zibilen aldeko mugimendu horren sorreran nun Rosa Parks emakume horrek uko egin zion nolabait gizon txuri bati bere autobuseko eserlekua emateari edo usteari. Eta hor nola abiatu zen nolabait, bueno, mugimendu hau guztia, ez? Orduan, pizkat, hortik tiraka, seguru nago, ezagutzen dezuela Malcolm X, ezagutzen dezuela Martin Luther King, baino gaurkoan ekarri ditut Pantera Beltzak, ze justuki, bueno, nahiko nuke fokoa jarri nola Pantera Beltzak edo beltzen mugimendu horrek, oso modu transversalean borrokatu egin duten, ez bakarrik komunitate beltza delako, baizik eta Pantera Beltzek ere klasea edo klase zapalkuntza ere nolabait txertatu zutelako beraien jardun politikoan, ez? Eta niretzako hori oso deigarria da, ze, mugimendu erradikal bezala, bazan bere giltzarri potente bat, eta gainera erakunde hau sozialistatzat zuen bere burua, oso iraultzailea, eta batez ere, pixkat gaur egun bizitzen ari gean egoera ontara ekarrita, Black Panthersen helburua bazan, pixkat autodefentsarako tresnak ematea komunitate beltzari, nun sortzen zituzten olako kaleko brigadak poliziaren jazarpenari aurre egin alizateko, ez? Horregatik ikarri dizuet, gaurkoan, Pantera, barkatu, pasatzen ari naiz pixkat, nire apuntat txuletak. Oso txukun. Bai, hori alde batetik, eta bestetik, zenolako balio eraldatzaia zuen mugimendu honek, ez? Aipatu duan bezala, transversalitatea oso importantea zen, baina bestetik, arrazaz aratago eta klasea aipatu dudala, nola, azkenean, ulertzen zuten guztia modu struktural batean, nola beste hainbat borrokekin ere aliantza batzuk sortzen zituzten, nola 70. hamarkadan Vietnamgo gerraren kontrako jarrera hartu zuten, eta aliantzak aipatu ditu dela, bestelako pertsona arrazile estatu horiekin sortutako aliantzak hortxe ditugula, besteak beste, txapel marroiekin, hauek batez ere latinoak zirela, Yellow Perils edo arrisku horia dituriko horiek asiatikoak, orokorrean zirenak, Ipar Amerikar natiboekin ere zenolako aliantzak sortu zituzten, eta bitxienan niretzako da rednecks edo lepo gorriekin sortutako aliantza. Eta justuki gizona baitzean estatu batuetako sureñoak edo hegoaldeko baserritar edo landa eremuan lan egiten zuten klase basuko pertsonak, ez? Edo langileak. Horregatik oso mugimendu importante izan da Black Panthersena. 80. hamarkadan nolabait eten txiki bat egin zutela, baina 2004. Urtean nolabait berriz ere bueltatu zen, esango dut, bai, Pantera Beltzen Aliantza Nazionala sortuz, bai? Baina, aipatu behar dizuet neskak, borroka guztiekin gertatzen den bezala, borroka honekin ere sekulako instrumentalizazioa eman dela, establishment deituriko hortatik ere honen inguruko erabilpena egindala, eta hortxe dakagu adibidez Beyoncé. Ez dakit ezagutzen dezuen, pop edo... Hoixe da, bai. Beyoncé agertu zen Super Bowl lehiaketan atsedenaldi batean, ez dakit egin dela urte batzuk, eta keinu bat egin zuen Black Panthers mugimenduari, eta sekulakoa motatu zen. Gainera, hor hila estatu batu osoak egoten dira hor ikusten Super Bowl, horiek milioiak eta milioiak dira urrezko minutua horre esaten dana. Bai, hor esaten dana oso ondo pensatuago horre esan behar dela. Bai,
Bai, eta oso kritikatua izan zen, eta sekulakoa motatu zen. Orduan, zuek ikusi zuen zenolako instrumentalizazioa egiten da ere bai beste... Titi bat erakutsi izan balu, behintzat? Egin zuen beste Jacksonek. Titi bat erakutsi bat zuen Black Panthers jartzen, salare txikituko zen, baina titi bat egia da, tamalez, egia da. Bueno, eta Black Panthers edo Pantera Beltzekin lotura oso estua daukan beste emakume bat hasieran aipatu egin duguna Angela Davis daukagu. Berez, Angela Davis filosofa da, militante feminista, antiarrazista, antipunitibista, antikapitalista, antiguztiak hartzen ditu bere gain. Horixe emakume iraultzailea daukaguna. Zer? Vegano ere bai. Vegano ere bai, denetarik. Eta, hirurogeita hamarkadean barkatu, alderdi komunistan parte hartzen zuen, egon zan, FBI-k sartu zuen, 10 gaizkile bilatuenen zerrendan, bai, leporatzen ziotelako erailketa bat, eta erailketa honetan erabilitako arma baten erosketa bat, azkenean nahiko famatua bilakatu zen, baina ez dut gaur Angela Davis horregatik ekarri dut justuki, Davisek 80. hamarkadan liburu bat idatzi zuelako, kasu honetan emakume arraza eta klasea, eta justo Davisek egin zuena izan zen, arraza eta klaseari nolabait generoa gehitu, emakume kategoria hori gehitu, azpimarratuz, azkenean lehen aipautako transversalitate hori oso garrantzitsua dela, nolabait edozein zapalkuntzaren inguruko irakurketa egin alizateko, ez? Irakurriko dizuet, aiputxo bat, bai? Berak egindakoa. Ez, itzuli indet. Munduko indarkeria mota pandemikoena genero indarkeria da. Genero indarkeria mota desberdinen eta estatuko indarkeriaren arteko harremana ulertu behar dugu. Bakarka adierazten den indarkeria eta kartzeletako indarkeria, gerrak eta poliziatik datorrena. Hau da, historikoki emakume beltzek bizi izan duten hori. Orduan hemen ikusten da Angela Davis feminista, antiarrazista eta antikapitalista, filosofa marxista izatea aparte, antipunitibista dela eta pixkat lehen hitzein dugun gai horrekin lotuz. Hor anti asko batzen ditu esaldi horrek bai. Hori da. Oso bitxia izan zen, orain dela urte batzuk, Angela Davisek egin zuelako bira moduko bat Euskal Herrian, Euskal Herriko mugimendu feministak gonbidatuta, eta umore pixkat jartzearen asko komentatu zen nola emakume feminista eta abertzale askok, batean sentitu zuten arrotasun beltz hori, eta nola Angela Davisek lortu zuen hori bera transmititzea horren inguruko garrantzia, pixkat opresore eta oprimitu logika horren baitan, lehen aipatu duguna, Euskaldunok zenbateko zapalkuntza edo bizi izan ditugun, ez? Eta bukatzeko, zekiston txapa botatzen naiz. Ez da txapa, bai, oso guztua gaude. Bai, Ez berma da. Bueno, bukatzeko, eta pixkat aurreko bi horiek, Pantera Beltzak eta Angela Davis honea ekarriz, nahiko nuke aipatu aurreko saioan ere, hemen hitzein genuen hori, ez? Nola honek guztiak daukan faktore estruktural bat, material bat, simboliko bat, ez? Eta nola justuki mugimendu feministak eta batez ere feminismo beltzak tresna bat aportatu egin duen deitzen dela intersekzionalitatea. Nola baitu ulertzeko intersekzionalitatea litzateke aztertzean nola gauzatzen den errepresio eta zapalkuntza modu desberdinen arteko elkarreragina eta nola operatzen duten horiek guztiek pertsona gorputz batengan, bai? Eta honek zer eragiten du? Biktima eta biktimarioaren nolabait bikote horrekin hautsi egiten du, gizarte desoreken jarrera, jatorriak eta ondorioetan fokua jartzen du ere bai, eta honek adierazten digu nolabait identitate guztiak edo pertsonak oso anitza garela berez. Gure gorputzak gu garen hori oso anitza dela, multifaktoriala garela, plastikoak eta oso moldagarriak. Eta azkenean beharrezkoa dela nolabait begiratzea ez esparru makro edo zabal hortara,
baizik eta ertainean eta mikroan, hau da gure eguneroko hortan gertatzen diren hainbat zapalkuntzak oso garrantzitsua diela, lehen aipatu ditugun botere harreman hoiei lotuta, eta batez ere privilegioei lotuta. Gure kasuan, privilegio txuria, ez? Lehen aipatu dugun bezala, euskaldunak bai, zapalduak urtetan zehar, hamarkadetan zehar, baino txuria gea eta badakagu privilegio hori ere bai beste batzuen artean. Ez dela bakarrik generoa, klasea edo arraza, baizik eta ikasketak, kapazitismoa edo zer nolako gaitasun fisiko edo kognitibo dauzkagun, eta bar luze bat. Orduan honekin bukatuko genuke nire atala. Oso bere bilo gelitu zaitu eta zoragarria eta Nik ezakita inondo hitz egiten. Nire TikTok. Bai. Bueno, esan duziko dugu gorko zaioan. Ibai, mila esker, badakizu gainera beti gauzatxoak ikasten dira. Gauzatxoak ikasten dira eta hori da hoberena. Etxetxo Larraxatik, urrungo astera arte. Eta, Ibai, oso gustora entzun ondoren orain alo legorbururekin gatoz. Eta ikusiko ez Esan duen bezala, gutako bakoitza gera horrelako zapalkuntzen eta testigu, biktima, biktimario, eta Euskaldunak horren adibide garbia gera, ez? Herri zapaldua, persona zapalduak, baina kontraesanaz beteta, herri bezala. Eta gaur egia da programa bera oso ilundi joala, eta humorez hartzea oso zaila dela, baina ni kontraesan horietako batekin atorrez, eta da, orain guztiok jarri dugunean begira da Estatu Batuetan dagoen razismoari buruz eta horrela, aipatu dugu, hemen ere badagoela, baina hemen ez dugu beltzen presentzia masiborik. Gure artean, dia eksotikoak oraindik ere gutxi daude, han asko daude, eta zergatik duten hainbeste, eraman egin zituztelako. Eta horretan zer ikusteko du Euskaldunak? Eta horretara nator. Irudi bat eskatu dut jartzeko, ikusteko nola mugitzen zian behin Amerika aurkituta nola mugitzen ziren merkantzien itsasuntziak. Eta ikusten da, Europan hartzen zituztela oihal batzuek eta pitxi batzuek eta horrela, Afrikara eramaten zituzten, Afrikan trukatzen zituzten personengatik, eta persona horiek Ameriketara eramaten zituzten, saltzeko, diru harrekin erosten zuten zilarra eta ez dakiz zer, eta berriz ere Europara etortzen zen. Eta Euskaldunak itsasgizon handiak izanik, pertsonen trata horretaz baliatzen ziren, irabazteko. Beraz, gure artean etxe handi, jauregi eder, eliza eder hoiek eraiki izanaren atzean, badago hain gorrotagarria, iruditan ikusita hain gorrotagarria egiten zaigun esklabutza. Eta hori ekarri nahi nuen, ez? Batzutan, gustatzen zaigula, idealizatu egiten dugulako, ez? Guratxoena ze jatorra zen, testakizer, eta horrela, Euskaldunak ere nolapeit idealizatuta ditugu gure antzinakoak, ez? Lehenengoak izan ginen ternuara joaten, baleak harrapatzen, eta haiekin berdinetik berdinerako tratu harreman komertzialak izaten genituen, eta holako kontuak ditugu, eta hori ere gertatu zen, baina ez dezagun ahaztu gaur egun Europa aberats ontako parte baldin magera, gerala neurri batean Afrikako pertsonak hartu eta Ameriketan saltzen genituelako, eta hori bazelako Euskaldun itsas gizon handien negozio importantea, eta hori salatu nahi nuen, ez dezagun ahaztu, oraindik ere Gipuzkoako Diputazioko eraikineko goiko estatua horiek direla Gipuzkoar itsas gizon ospetsuak, eta uste du badala momentua rebisatzeko benetan zein merezidun ohorezko toki horretan egotea, Urmen eta Okendo eta beste armadako beste gizon handi horiek
Behar bada ez dutelako. Behar bada ez dutelako hainbeste... Ez, baina egia da esaten ari zarena, orain hasi dira, ez da? Orain dela egun pare bat, hori ikusten ari gara, hainbat herrialdetan ari direla kentzen estatuak eta horren arira, ez da? Agian guk ere egin behar genula, baina, bueno, nik baina esaten dut. duzuna, kaleen izenak, estatuak, milaka eta milaka ditugu Euskal Herrian barna holakoak. Nik esaten nuena zen hori esklabutza, ez dezagun ahaztu, Euskaldunak esklabu trata horretan izan du ginala itxasontziak egiten zituztenak eta itsasgizonak eramaten zituztenak. Sevilla zan esklabu tratuan portu importanteenetako bat, hortik abiatzen ziren barkoak eta armadore asko eta asko Euskaldunak ziren eta berdin Galiziatik abiatzen ziren armadore asko, barkoak abiatzen ziren jabeak Euskaldunak izaten ziren neurri handi batean eta ez da arrotzekoa, lotxatzeko zerbait bada, baina ezagutu egin behar dugut, eta gure kontraesanak azaleratzea uste dut importantea dela ez berriro horrelako akatsetan erortzeko. Zatik gero eroitzen gera, eskandalizatzearekin, lehen esan dugu, ez? Estatu Batuetan mutil hori hainan kerki hildu poliziak, eta denak eskandalizatu gera, eta ikusi dugu, Amazonek ere jarri duela pantalla beltza esanaz arrazismoaren kontra gaude, edo Zara batek, edo ez dakiz zer, eta badakigu euren egunerokoan nola funtzionatzen duten, zenbateraino erabiltzen dituzten tresna horiek, ez? Eta orduan badakite, sistemak badaki erabiltzen mekanismoak gure haserrea noiz aktibatu eta desaktibatzeko, ez? Eskatu dut jartzeko irudi bat oso gogorra dena eta zalantzan egona izena jarri edo ez, eta benetan uste dut horrelako irudiak erabiltzeko momentuan kontu zibile behar dela, baina orain dela ez hainbeste urte famatua egintzen ondartza batean itota ageri zen umearren irudi hori. Ze gogorra. Bueno, horrelako milaka hiltzen dira. Atzo bertan Tunezeko kostaldean naufragio bat egon eta 50 pertsona hil dira. Eta horiek ere aintzat hartzeko moduko bizi beltza bat dute. Ez dira bakarrik Estatu Batuetan bizi direnak edo guregana etorri direnak, ez? Nolapait lehenengo munduko rangoa edo daukaten horiek, ez? Beste haiek ere borrokan ari direnak, bizimodu duin bat izateko aintzat hartzeko biziak dira, duten kolorea dutela eta eskerrak, nolapait esperantza sortzen diz, eta baita ere badaude, ez, Almerian oraintxe bertan jakinda, nola dituzte, zentro de detención horietako batean lotu zutela, ez dakizema poliziren artean lotu zutela pertsona bat ikusten da, ez dula reakzionatzen eta hila agertu zen, ez? Horroan bideoan ikusten ari zerate, baina irakurri dut, horko labanderian lan egiten duen baten testigantza, ez? Esaten du, egunero etortzen zaizkiela lotzeko brida horiek eta odolduak. Hori, egunero gertatzen ari da 21. mendeko Europa aurreratuan, beltzekin. Orduan, ez dezagun kanpora begiratu. Begiratu ditzagun gure eguneroko mikrorrazismoak, ez dakiz zein auzotik bota nahi degula, egia da, ez talako atsegina, ez dakiz eta horrela, begiratu ditzagun. Ikituren bat hobeto bizilagun ez tokatzea, horrelako esaldiak, ez naiz arrazista, baina... Zure alaba alba da, ez musulman batekin harremantzeko. Begiratu ditzagun, aztertu ditzagun mikrorrazismo horiek, hori, badaude beste persona batzue, juntatzen direnak, ari direnak, hori gutxien duten horien alde, ongi etorri errefuxiatuak, edo zaporeak proiektua, edo badaude, eta, bada hori txalotzekoa, baina ez dezagun mugatu noizean behineko laguntza batera, ez? Egin dezagun, gure buruari horrelako azterketa sakon bat, lokalizatu ditzagun gure mikrorrazismoak, gure eguneroko mikromatxismoak, egunero begiratu behar ditugun bestela, nahi gabe ateratzen zaizkigulako, ez? Hala urteko neska bat izatea, ze politia zauden, zenbat nobio dituzun, holako mikromatxismoak revisatu behar diren bestela, mikrorrazismoak, ez dut esaten egitura handiak, nazioak, estatuak egite dituztenak, gutako bakoitzak egiten dituzun noiek revisatu behar ditugu eta hausnarketa
Miren, utzi nahi dut. hausnartuko ditugu, ni, eske benetan, gaurko saioan, nahi naiz pensatzen zen azkarriak ean, hola, orokorrian. Osea, ateako nahi saio ondatik lur jota. Pentsatzen azkarri batzuk gehala. Oso garatuta daukagu, ez? Oso garatutan, azkarri batzuk Itxialdiarekin. gehala. Gero hasiko gara hitz egiten, bueno, gauza batzuk ondo egiten ditugula, baina printzipioz hausnarketa hori Eta egingo pixka bat dugu. tesando falta dela, Orain errematatzeko, kontu. pixka bat hau hilotzeko beti izaten dugu. Eta nahi uste jazu orain, hau, hilotzen, ba bai, tesando. Bueno, jakin izan manu prestatuko nuke nola margotu zure begiak maskararekin polita geratzeko dolako zerbait asmatu zertaz hitz egingo dudan. Esklabutzaz! Esan behar nun, igual Lorein beltzak ezea hilkutxa hori bera mate beltzena edo horre. Baina, bueno, deitu diot nire saiotxoari. Kamera, Bai, bai. Nire saiotxoari deitu diot adarretatik ze, osea, pentsatu dudan guztia, jute zitzaidan beste adar batzutatik, eta, bueno, ikusiko duzu. Hasiko naiz. Bueno, George Floyd Amerikarraren hilketa dela eta mundu osoan gertatu dira protestak eta elkartasun erakustaldiak. Hauetako batek bereziki jodu arazoaren nolabait esateko errora, alegia esklabutza. Bristol hirian Edward Colston izeneko esklabu tratulari baten estatua eraitsi dute horrela. Bueno, espero dezagun ibaitik hartuko zutela ondoren estatua, ze arrainek ez dute errurik, noski. Hartu dut, Lasai bai. Bai. Errekatik. Berreskuratuko zuten ondoren eta museo batean jarri, ze horrek planteatzen du beste gai interesgarri bat. Munduan gertatzen diren bidegabekeriak baztertu behar dira erabat, ala ondorengoek ikusitzaten museotan jarri. Baina, bueno, hori da adar bat eta ez goaz hortik. Edo nola ere, esklabutzaren kontu honek askorako ematen du, mundu osoan. Esate baterako, estatu batuetan, bertan adoratzen dituzten hainbat idolok. Garaiko ohiturei jarraituz, esklabutza onartu egiten zuten. Hortxe ditugu Mount Rushmore National Memorial Lehen, South Dakotan. Oin esan Hernaniko entzat. Eskerrak baten batzuk ingeles maila ona daukaten, eskerrak. Oin Hortan Hernaniko ere dela kontatu. badaukagu ikastekorik, Txista pixkat jartzeko. Mount Rushmore mendia badakizu ezin da, ezta? Hora hartzen da. Lau presidenten... Simpsonen... Bai, Simpson hartan ateratzen den Lau mendi presidenten hori. irudia handituak agertzen dira, 18 metrokoak hain zuzen ere. Eraiki zutenek, demokrazia eta gizarte modernoaren garaipena irudikatu nahi zuten. Lakota Sioux sentzat, zuki bai aipatu dituzu ordea, monumentuak gorpuzten duena da borroka eta profanazio historio bat. Sioux sentzat sakratua zen leku bat hartzeagatik. Baina hori beste adarra da. Zenbat adar. Zenbat adar. Bueno, harira, hori. Baina hori beste baterako oso interesgarria. Oso interesgarria da. Bai, Simpson darretan ikustako mendi horren. Benetan, Simpson eta dragoi bolakin zuia pensatu inbardezun zer. Bai, ni 80. hamarkadako guztako bainez. Bueno, kontua Ez beste da. batzu bezala. Kontua da. Ni Gaur mugan? egun, bueno, txiko diazue? Markatu. Gaur egun, eroitzat hartzen dituzten George Washington, berak, lehenengo presidentea, eta Thomas Jeffersonek The Declaration of the Independence egin zuena, bueno, idatzi zuenetako bat, normaltzat jotzen zutela esklabutza bere garaian, 18. mendean ohitura zelako noski. Aurrekoan esaten genuen bezala oso zaila baita insumiso izatea hainbat paradigmaren aurrean. Ez ziren behar bada esklabu tratulari izango zuzenean, baina bai sistemaren parte. Orduan, nork du erru gehiago esklabutza sistemikoa elikatzeko garaian? Beltzak Afrikan baitu eta saltzen zituenak, ala horretaz baliatzen zena abiarazteko eta ondo bizitzeko horretaz baliatzen zena baliatzen ziren inglesito txuriak. Hauen kasua zen, ez? Orduan, nork du erru handiagoa? Arrautza edo joa, esan. Itxoin, orain dator galdera. Asia hegoaldean ia esklabutza kondiziotan dauden langileak dituen enpresari zitalak du errua, ala beste aldera begiratzen dugun konsumitzaileok. Egunean behin da hori.
Markatu, suizidatzean joa, guantxenata. Eta? Oso adar interesgarri eta kazkagarria planteatzen du. Honek, noski, hemendik 200 urtera nola ikusiko gaituzte gure ondorengoek? Konsumoaren izenean edo zer onartzeko prest zeuden barbaroak bezala? Bai, igual, bai. Ikusten duzunez, gaiak gure buruaz beste egiteaz gain askorako ematen du. Datorren astean, zuk Mirenera aipatu duzu, honi nolabaiteko jarraipena eman nahian murgilduko naiz euskal tratularien munduan. Jakin nahi du zenbaterainoko presentzia duten gure kaleetan. Eta, bide batez, nori eskaintzen dizkiogun kale izenak gure herrietan. Bueno, aurrera pintxo bat emango dizuet. Pixka bat gainetik behiratuta, eta orain arte ikertu dudanaren arabera, hemen no se libra ni el tato. Hori da datu estadistiko zentzudun bat, ni el tato. Sekretu aitorrezinak eta iluntasuna gure kaleetan asko dago, eta interesgarria izango da. Bai, puntu ilunak ez dira bakarrikan ez daudenak argiztatuak farolegin, ez da? Puntu ilun asko ditugu herri honetan. Bai, kale izendegiak askorako ematen du, ez da? Askorako ematen du, bai. Ikerketa sakona bidean dauka, hori datorren asterako izango. Hoi, nahi pixkatola emaiazue dosi txikietan. Zer izea zehazki? A ber, saioa digo, ez dakit mundua babestu naeten, mundua txikitu naeten, edo munduarekin zer egin naeten, baina jarraitu badaukazu adar gehiago, edo... Ez, listo. Bukatu dituzu adarra? Ez datorren astorako utziko dut. Gehiago, ez da? Eta eskerrako more puntxoarekin. Ba hori, ez datorren astean orduan, zin egiten dizuet, ikertuko dudala, datu bat esango dizuet azteko hori, que no se libra ni el tato. Gauza ilunez. Eta bestea da, emakume izenik ez dagoela apenas gure kale izenean. Eta horrek ere baduela bere arrazoia. Eta lehen aipatu dituzuen grandes hombres hori oso presente. Grandes hombres ilustres de Gipuzkoa eta de Euskal Herria en general oso presente duela. Ba, Arantxa Tapia, jarri zakeu. Tesando! Agur! Eta horixe, no se libra ni el tato eta ni la tata. Hemen no se libra ni Blas, ni el Epi, ni nada. Ja ez dakiz zer esan benetan gaurko saioarekin ja. Haupa, eutxi, animuak alare gora baietzi bai? Bai, afaltzeko zugai mardurak. Gontxe, bat afalostian ikusten ari zatzei guna, guantxe dago esaten oso ondo. Ez, gauzat esate izuet, bueno, lehenik eta behin, Ibai, Miren, Tesa eta Eki, muxutxoa zuei noski. Eta zuei esan, baiet, esan dugula, beltz jarri garela, ez da hitz jokuri gabe, beltz jarri geha ilun baitago mundua, momentu askotan, baina sinesten dugu, bagerala, bagaudela, badirela, aldatu nahi dutenak eta borrokan jarraitzeko prest gaudenak, eta hoietako bat, hasieran hitz egin dugu beraretaz, Ibaik hitz egin duen moduan, Angela Davis da, baina bera bezalako asko eta asko gaude. Ez maila berdinekoak edez, baina asko gaude borrokan jarraitzeko prest. Ez parra egin, neki? Angela dituko zaitut eta tatxer deitzen zaitut orainek. Angelarekin bokatuko dugu moixutxo bat, iraziko dugu, poliki baino iraziko dugu, datorren asteazkenera arte Angela Davis eta Fermin Muguruza. Gogoratu, Blakiz beltza, dena. Hau pasoek, aio! I can't go home and say that I know how to say one thing in Basque. I can say Black is Belsa.